Euskal Herriko egoera gertuagotik ezagutzera etorri dira Gabeko ordezkariak. Turkiaren menpe dagoen Kurdistango elkartea da Gab eta 118 udalek osatzen dute. Gaur Usurbilgo udalean harrera egin diete udalbiltzako kideek Gabekoei. Izan ere, bien artean bada antzekotasunik, estaturik gabeko nazioetako udal elkarteak diren heinean. Funtsean gu bezala beraien nazioa aldarrikatzea eta beraien nazioaren eskubideak defendatzea dute helburu. Udalbiltzarentzat nazioartea lantzea, hau da Euskal Herria nazioartean ezagutaraztea da lehentasunetako bat, eta marko horretan da hartu izan ditugula gaur hemen. Adierazi dutenez, bi erakundeak modu informalean bildu ziren atzo eta gaurkoa harrera ofiziala izan da. Udalbiltzaren partetik bertan izan dira Mertxe Aizpurua lehendakaria eta Maite Iturre lehendakariordea, eta Gabek 5 ordezkari izan ditu topaketan. Bai, batetik ikusten duzu badaudela gauza komun asko, baina gero ere badira modu ezberdinak gauzai aurre egiteko, eta badaude esperientzia ezberdinak eta hori oso aberasgarria da. Eta elkartasunez jokatu behar dugu gureak bezalako diren bertze nazioekiko eta kasu honetan instituzioekiko. Bi aldeak pozik azaldu dira egunotako hartumanenarekin eta ez dute baztertu aurrera begira lankidetzan jarraitzea.